Arratsaldeon txoriene, zemous, hemen gabiz, Zigoriturrita, Patrizia Biteli, zuen sukaldari txikixenak hemen kosinatzeko prest. Gaur bai, bi errezetakin gatoz eta bisek daukie lotura bat. Bisek die bolak. Bueno, bai, azkenean gaur da, errezeta tradizionala eta horren moldaketan egona, orduan, bueno, Patrik egingo ditu. Nik aragibolak tradizionalak izaten dienak, oran saltzan doiesenak, eta gero zigorrek horrekin moldaketa bat. Ontxe gurozu esati edo... Ba, botako, venga, horretuko. Bai. Nik ingo dituena aragibola berdina horiek, baina aragi ere bilen arrain bolak izango dira. Lebatzarekin ingo ditu, saltza berrian, gure saltza klasiko batean, da txirla batzuekin. Erreza eta goxua. Hau bezala. Ez da, ezebe gixau bier. Eta nik ingo ditu dana ba, bueno, aragisakin nire etxien betidanik egin dienak. Beraz kontakotzu zelan. Lehengo gauza, ingou aragi bolak. Horretarako aragisa, arrautza, berakatza eta perresila nahastu. Gero, gatza eta piperbeltza bota eta bolak egingo ditugu eskuakin. Irinetik pasa, frijitsu eta gorde. Sartagin berdinean egingo duna da tipula, porrua eta azenarioa frijitsu, gorrituta dauenean gehitxuko zau irina eta piperrautza, eta gero aragibola frijitsuekin sartagin horretan sartu, salda eta 30 minutuz kozinauko zu motelian. Bitartian, engau pasta bat almendrekin, arrautza gorringo egosisakin, berakatz frijitu batekin eta ardo zurisakin, gehitxuko zau kasolara, eta gero patata frijitu batzuk bai botako itxuko hor. Beresoran joango da... Hau da, esan biot, nire etxian eitzen dara, nire amana. Baina, behin probabiot nire amamateren aragi bolen errezetia, ze hori bai dela ikusgarri. Nire amana be, baina nire amamaterena da, nik probau ditzu daren aragi bolarik onenak. Apurat desberdin, bai, zeberak patatarik ez dutza botatzen, saldarik besta, ardo gorrixakin eitzen dau, beraz... oso onak dauz, eta... Ni behar dugu saldian, ni behar dugu gorriak initzen du saltza baita. Lehenengo gauza ingotena da, arrautza egosi. Bai, bitu, arrautza egosiena bada zerbait berezia, jendeak ez du gehiago ezagutuko ez. Ni gure etxean ez du egiten, da, bueno, ba... Loditzeko da. Bai, hori da, loditzeko da, hori esaldu behar den. Eta, bueno, bada beste truko bat, ero modu bat, azkenean, nahi badugu saltza bat loditu, erabili gabe inungo irinik ero ogirik ez ezer, bueno, aukera bat daukazu arrautzarekin. Bai, eta arrautz bat egositza saldan, eta bestia botakotzau, albondigak esaminaren aragibolak eitzeko. Orduan, aragibolak gainera, lehengo errezetia, edo astarna dauela da, Kristo aurretik 9. mendeko errezta liburu batetik. Bai, horre... pendrive batean agertu dira, bai, orduan garaiko pendrive batean agertu dira, eta, bueno, ikusten zen, ja garai hartan, indio jarrekin, oiaskoarekin, egiten zituztela horrelako, bueno, aragi bolan errezeta bat, omen dago, hau da, egutudan sarrena. Neri, aurritxu ez da, dala oso antzerakoa gaur egungo errezetiekin. Patri, nieko ere guate bat, zer esaten duen? Zer? Zerbaite funtzionatzen badu, zetako aldatu. Mendeetan ziar, ez da? Claro, a ver, nik uste dut, errezeta hau dagoen moduan, bere hortan ondo dago. Egongo dira moldaketa, bai, batzuk beste modu batera, beste batera, ero. Baina oinarrizkoak gero, ez, azkanien dala, aragi xetua, gero normalean, hor, ogi bat, ero horreznetan pixka pustita, ero danako arrautza, hori biltzeko eta ana, espezieren bat, belarren bat, perresila, baratxuria, ero, hori oinarrizkoen mantentzen da, gero, ongo dira, hori batzuk gehituko diote, gauza, beste bat, hauken du, sartu, nahi duzuen modu, baina, bueno, Bai, pila bat arritxu ez da, ze eurako behitzen daue, hau tradizionala dela ez, ogixan edo ogixan mamisa esnian bustitzia da hori botatzea bebai prestakuntzai. Bai, ze gaina esneak, bueno, badakizu esnearen proteinak aragia bigundu egiten duela, eta, bueno, garai hartan, aragiak izango ziren, da bebai, danetik egongo zan, gaur egungo baino hobea, igual, gauza askotan batzuk saltzen dituzte, eta hor, bueno, aragi hori biguntzeko ere, beti egiten du, nola da, esneak, proteinak bigundu egiten du. Hori truko bat, honekin txibian, honek frijitut egiten dienak tempuran ero, kalamarrak ero horiek egiteko, txibia horre sartzen baduzu esnetan lehenago, esne horrek egiten duena da, bere proteina apurtu egiten du, eta xamurrago jateko. Bigundu. Bitu hemen, azkenean kombinazio hemen berdinagoz. Ni zure kuadriako horrekin adoz, azkenean gauza batek funtzionamendu ona badauka, ez da ustetan adatu. Horregatxik adatu zen patata tortilla lehen itxen zen patatan asalakin.
bueno, horren oindala pila bat urte da, ez dakite gozi egongo zan edo, eta lehen txenzan azalakin. Nenakin ingo zuten. Bai, eta ontxe, bueno, ja patatia, ja barruko. Bai. Eta hemen, bueno, eta bitxia zan hor, errezeta hortan bebai, erabiltzen zuten, gazi puntu ero emateko gatza beharren garuma. Garuma da, erromatarrek, bueno, bere asmatu zuten hor konserbak eta, gizu, beraiek horre hasi zirela antxoak eta gatzetan daiten, da horrek antxo horiek urba botatzen dute. Ur hori horrek altzatzen du zaporea edo zeinena pila bat, eta oso gazia, bizia da, eta azkenien dira, gaur egungo haragi pastillen oinordeko zaharrena garuma izango zen, eta horrekin ontzen zuten haragi bola horiek, eta gero, bueno, saltza moduan hor jartzen du, olako itxaseko, ez da, animalien tripaki ustera fermentatuekin egindako, bueno, saltza zorionez aldatu bintzen. Bai. Baina, gero aldatu zen, baina gero bakoitzak herrialde bakoitzak bere saltzia dauka. Zabidez, Bolivia aldean eta aji saltza batekin zerbitzatzen da, pikantiaekin, Mexikon bebai. Hor, estatu batuetan ohikoa dira, immigrazio handia onzan italiarrena, eta haragi bolak eta errezeta hori genduen txorienen. Saltzen, aurkezten dituzte espageti batzuen azpian, espagetiak tomatearekin, eta gainean haragi bolak, orduan, horrekin plater bakarra daukago, eta espagetiak eta haragi bola batera badaude, nik uste dut, edo zein etxetan gustoko moduko errezeta bat izango zala hori. Baitu, nire lagun batek sortu zauen Madrilen, ja gero salduin zauen, da ja hor ez da bitxen lan, baina sortu zauen jatetxe bat, bolero meatballs deitzen zen. Eta zan haragi bolena, da zauzkan haragi bola desberdinak, eta gero zuk aukeratzen zituen haragi bola, eta altzinon aukeratu tapia, saltzia bebai desberdinak. Saltza ezberdinak, ez? Bai, lau haragi bola mota, eta gero saukotzen aukeratzeko tapa moruen, jatie, ataratzen bat, holan hogi... Pintxo bat moduen. Pintxo bat moruen, hori da. Gero altzinen aukeratu espagetixekin, eta ogitarteko artean. Eta jendeak itzen zen, holako bokadillo bat, holan baget bat, gero haragi bola pila bat, beste ogi holan xeba bat, eta orduan altzinen aukeratu pasta bokadilloa edo tapa. Eta aurkizen arrakastia. Nik hori ikusita dauka bakarri San Ferminetan. San Ferminetan egia da, aukera baldin bako zu egunen batean festa dagoenean eta konparsekin eta joatea, han zezenetara gero joaten dira konparsak, zezenak ikustera gutxi juten dira, nik uste gehiago juten dira giroan da, saltzan da, eta han hogita artekoa eramatea ohikoa da, nik han ikusitut hogita artekoa danetik. Eta bat, zan horren, haragi bolak sartu hor tartean, saltza eta ondo bota, hori xamurra da, nik uste dut, askotan horako ogitartekoa nik uste dut izango za gozoagoa, xerra, segun ze xerra, eta gehi eginda sartzen baizute, xamurragoa haragi bolen ogitartekoa, seguru. Eitxu zigor, nik hemen indotena da, berakatzia indotena da... Birrindu, ez? Birrindu, bai, horako, gailu batekin zolan finaua geratzen da, baina laban batekin moztu nahi baduzu, bai. Eta gero, hemen bi aukera dauz. Aukera garbia, egurezko koiera, edo aukera lizuna... Bigarren aukera garbia, baita. Bai, euskuak garbe aukitzen baitxuzu, bai, aukera garbisa. Nik hori ingo, zen nik gustatzen jat, dana apurtzia da hor eskuartian ibiltzia. Nik uste dut, hau eiteko nasketa hauek, gauzatzu betu guri, bizkotxoak hemen izan ditu, eta bizkotxoan prozesu da, arrotzen duzuz nerengo hartu arrautzak azukrea, arrotu zuritzen direnean, irina gehitzen zaio, ez? Da, irina beti entzun izan dugu, emeki egurrezko goiara batekin ere, guri erakutsi ziguten oberena da, eta gozogile honak eta egiten dutena da eskuarekin. Irina bota, eta eskuak ematen dion, gaina hemen, pasabidea daude, eta nasketa askoz hobeagoa da nik hori frogatuta daukat, eta etxean egiten duanean eskuarekin egiten dut, eta espauz eskua zikindu nahi, horako latezeko guante batero erabili, baina ez da zetan hartu eskuak ondo garbiak, eta irina arrautzari nasteko hoberena, eta arrautza horiek ez jeisteko bereien volumena da eskuarekin. Jun irina botatzen da emeki jun nazten. Ze gero jendia ibiltzen da hori jogan da meditazioan, baina zelako meditazioa dan sukaldien sartzia, apurat kozinatzia, hemen eskuak, bustinetara sartzia esaten da moduan, eta apura disfrutatzia da. Hori bai, dagoen meditaziorik onena. Bai, eta holako gauzetarako umei deitu. Zemela bai ikusu etxean. Nik uste dut, umea tablet baten, edo ordenagailu baten aurrean jolasten, edo telebistaren aurrean egotea baino,
nik olako errezetak ditu danean, beti, txikiak, bestatzu labanak eta sua eta baldin badau, ez. Baina hau iteko, ekartzen ditut, arrautza apurtzen dute. Bueno, lehenko arrautza apurtzen dute eta ibili behar nahi zor, oskol satiak ateatzen hortik, iskinetatik. Danetik jaurtzen da hor. Baina gero, ze gozatu hartzen duten eskuakin jolasten da, nanazten da. Umeak sartu imaritu, sukaldean, eta horrekin, lehenko tain, ikasiko dute txikitatik, haragi bola batzuen nasketa nola iten dan, eta pixenaka arro hori sartu behar diogu, ez? Euskalduna mantendu behar dugula izaten kultura hori sukaldean sartzekoa eta kosinatzekoa eta gauza gozoa prestatzekoa. Olako gauzak berei egin behar dituzte. Bi pertsona mota dauz, ez? Kosinatzen dabenak eta gero kosinatzen diotenak. Hiru nik esango nuke. Bai, zeintzu dira, hirugarrenak? Janar, elikagaia egiten dutela, egin elikagaia. Zeintzu di horrek? Badau jende bat... Mostu ingotzute hirugarren taldi esan baino lehen, habia horia egin dau eskuekin eskuzak berriz garbi ditxu dala, engo itxut bolatxuak, irinetik pasa eta joengonaz frijitzen. Hori bakarrik. Gero, olixo honekin, gero hor, erregoziko ditugu, barazki ezberdinak. Baina, momentuz, haragi bolatxuek abizeitzen. Eta niri eskatena gustatzen da asko zapaltzia. Ze asko zapaltzen baditxut, gero barrukua geratzen da oso gogor. Orduan nik itxi ditutanak, bakarrik holan. Ez daki oso forma holan borobia da politxa, baina niri holan gustatzen gat. Badago jende bat, Patri, elikadura dela gauza bat jani merdute bizirauteko. Tramite moruan ez dut. Bai. Orduan, berdin zei, ez dute plazerrik sentitzen jatean. Jan iten dute, goxoa badau ondo, ez badau, bale? Orduan iten dute justu gutxieneko, errexena. Zer, juten dira... Noiasko papar bat... Eta hori, mikrohilabean egin da. Eta gainera gero espaute platerik zikintzen da ezer, da gero dana plastikoa birziklatzea botatzen badute, areta hobeto. Jaten dute gozea daukatenean da. Badago lako jente bat. Eiten dutela dana... Nola, hau ni bota diezulan gero kipula pixkat errego ziduzu da? Ez, zetako. Ez diote, orduan, jente horrek, nik hemendik mundu guztia, errespeto guztia beraien dako, baina, beste atzu gaude, kosinatzia jatia gustatzen zaigula, ze badaude, hori ja daude bi, zuk esan duzun, ez? Jatea gustatzen zaigun jentean artean, badaude batzuk kosinatzea gustatzen zaiela, eta beraien denbora egunean zehar pasatzen dutela, azkenean sukaldeak hori badauka. Ez dira ordu asko, baina zerbait sartu behar zaio, eta gogua eta maitasuna. Hemen, etzabinin inkesta bat Euskarrixen eta esan ordu bat pasatzen daela pertsonako... Hor badau estadistikan batero, estaditzen badan. Baina, ordu bat egiten badute, gaitz erdi, bestatzuk ez da hori ez. Eta daude bestatzuk, gustatzen zaiela da, beste norbaitek beraiek kosinatzea. Eta jatea, eta... Hori da erosuena, ez? Nik, Patri, onartu behar dut... Hori danoi gustatzen gake. Ez, baina nik onartu behar dut, sukaldari naizen ondan, eta sukaldean kosinatzea eta gustatzen zaidan ondan, nik izatea etxean norbait zeinek prestatzen dudan bakoitzean zerbait esaten dira. Ze ona, ze goxua, eta hori, eta dena jaten duena, hori da, sukaldarixan lana, da lan bat gero asko eskertzen dana, ez? Beraz, da lan politx bat. Eta nire amamaterek haragi bolenak, lehen kontabatzutenak. Munduko haragi bola onenak iten dituen. Mistereo ianguren. Nire amamaterek beti izaten dau. Bere baskadi gustokuena da, beste batek eitzen dotzena berai. Ze, berak, bauka bere adina eta bizitza osoan ziren jauena da, gozaltzeko kosinau, baskaltzeko kosinau, da afaltzeko kosinau, astelenetik domekara. Eta oporrik ez. Orduan, berak norbait doienin etxera, da zehoz eitzen dotza, naiz eta holan pasta bat egosi da saltza eta tomate saltza zerbitzatu, beti izaten dau. Nire, plater gustokuena, beste batek eitzen da bena. Horrekin, nik anetota badaukan nire aitarekin, eta, kasetaria zan, eta kasetari gastronomikoa, ez? Da jatetxetara eta juten zan, pixkatanetik iten zuen, baina aste bukaeratan, gastronomia hori buruz, espreski idazten zuen, jatetxetara juten zan, da holan, kritikak beti onak egiten zituen, ezakien txarrak egiten, baina, era joaten ginen toki batzuetara, eta nik beti, dena, nik da nahi zure izan, amaman modukoa. Prestatzen badiate dana ona. Aia jate zuen da, hau... Bai, kritikoa zan. Eta nire zau, nire gozo dau. Zeran gozo dauela, eta gozoa dau. Eta, jatetxe honetaz ez dut itzein goz ez da bizeto. Zuk zer, arrixa bai jate zuen? Bai, ni beste date prestatzen baitu,
harriak ere jaten ditut. Beto. Eta hori bai, aukera nahi du ni prestatzea, Juten nahi lagun Bai, ematen etxera eta hori, nik galdetzen du beti. Hori beti galdetu, inoiz juten mazatea, inon etxera ero. Nahi duzu zerbait eramatea, o lagundu aldu zerbait egiten? Bai. Eta esaten baizue, Errespeta bain bila, bai. errespetau eta ere iskina batera. Betu, nik hori beti esaten dut, nire mutilak bai, arrixak da dana jate ditzu, Patata tortilla izan ezik. Patata tortilla izan ezik, eta beti esaten dut, berak, gomendatzen botzu jatetxe bat, esatxe sekula joan. Ze, bueno, izan leike ona, izan leike txarra. Baina, esaten botzu leku baten txarto jaten dala, benetan txarto. Benetan txarto jan izango, ze berak esateko txarto jaten dala leku baten, horra ez zaitxe sekula joen, ze hori arrixak da dana jaten da mutu. Baina, Patri, zu, a ber, eta ondo, zintxoki. Inoizkuntza toki batera eta esan duzu. Ze txarto. Txarra egotia jana. Ni txarra egotia... Ni suertatu izan jat, ez askotan, baina noiz baitz zehose benetan txarra egotia. Eta horrez, diozu zen zerbitzari, parkatu, atara dia bai. Hau ez da hojateri. Bai, baina oso gutxitan izan da, normalien, gertatu aldala, gero guztuen arabera izeten da, ez? Bai. Da, gertatu like gatzu, hori, zehose, zure atxegineko ez izatea, baina hortik txarra dauenera, igual ja. Zerbait esateko, hau ez da hojateri gero, ez da, nik ustu gehiegi, ez? Bai, gehiegi dala esatea. Bai. Ez da, nik nahi xaudot, kosinan ibiltzia, zehola nik badaki ze botatzen dotzaten, eta zelan egondan, nik nahi xaudot, bi aukeratatik, kosinazia. Baina, bikote bat izaten manauen, gustatzen alko lan kosinan ibiltzia, eskertuko nauen, bai, eskertuko nauen. Bueno, gaur hortaz hitzeiten, zer bota eta hitzeiten ari garen, eta haragi bolak egiten ari garen hontan, komentatu izan dugu inoiz hemen saioa, baina gaur egun Arategien, Euskal Herriko Arategien egoera, benetan, txarra dela. Zenbat eta zenbat betiko arategi, eta zuen herrietan seguru ezagutu duzuela, izten ari diren, arategiek zeinek bezero fijo batzuk zeuskaten, lanean ondo egiten ari ziren, baina hori, arakinak, normala moduan, adimatetara, jubilatu behar izan diren, eta atzetik, belaunaldixek ez da begura, ez? Lehen hori oiko izatez da, beraien seme alabei ero, ogibidea erakutzi, eta beraien jarripena izan. Baina, gaur egun guztien da, seme alabek ez duten nahi, eta gaina, hori baino, nik uste grabeago dana, ez? Ez aurkitzea inor, naiz eta eskaini aukeran, alokairuan, ero saldu negozio hori, zeinek jan, zaien egin da dukaten. Hau da, martxan egon diren oin arte, badaukaten bezero batzuk badauzkatela, ez dala zerotik hasten zarela negozio baten. Zu badakizu, Jose Ramonen arategia, ero Mariteren arategia horre gonda beti, ezautzen zaituzte, eta da, beraiekin egotea, hilabete batzuk ikasten, lehengo jabeekin, eta ikasi ze herri hortan, ero auzo hortan ze gustatzen den erakutzi, eta ikasi, eta jarraitzea negozio batekin funtzionatzen duela. Eta pila bat izten ari dira, eta benetan, horrekin herriak eta hiltzen ari dira, eta, ezaguna den arategi batera juten zarenean, berak ezautu. Lehen eta behin, agurtuko zaitu sartzen zarenean, kaixo, Patri, zen moduz, ero ez da izer, da, baitu gaur etorri nahi zau, ero ez da, Patri, hori jarriko izu, baina bitu, egin ditut hemen nahi froga bat egiten da, holako Frankfurteko saltzitxa berezi batzuk egiten nahi naiz, urbiltasun hori, ez? Urbiltasun hori eta gertutasuna galtzen da bilela. Nik hori, ez, noiz baitxen komentau dut, auketela urbilean, ez? Jendia, igual, haitxa, harakina dela, eta hurrengo belaunda dixak, ez da gura hartzia, azkenian, supermerkatuak hor dauzelako da jendia igual ez talako hainbeste hurbiltzen. Ez duten nahi, nik ustut lana azkenean, ikusar daukan, Patri, goiz da arratzaldeko lan bada. Goiz arratzaldeko da, asko... Eta larun batetan lan. Eta jendeak hori, larun batak, eta goiz da arratzalde, eta ordua dira, eta... Eta ikusi ditzu, euren gurasuak, da haitxak, da itxitxek, hor lanian, eta azkenean, lango gorra da. Orduan, jendeak esaten dau. Aizu politxa baina lana da. Hor da, arategia segun nola funtzionatu duen txandak itea da. Nik oin esautze ditu pila bat, goizian zenarra eta atzaldean emaztea, ero ez dakit, banatu lana, ez? Goiz da atzalde, segun zemateko eskara, norbait ekarri. Estrategia da, azkenean da lana organizatzea.
Baina hori pena, eta hor, nire arate egitatik eta desente deitzen nahi zaizkit, gaur egun beraien erakusleioaren, ia erdia ero 3/4 den janari prestatua da, eta beste eren bat ero erdia, prestatzeko janario haragia ero denalako, ez? Orduan, sukaldaria behar dituzte, eta hor, hor norbait badao lan eskaintza o lana behar duela sukaldaria izan da, ordutegi aldetik jatetxe batean baino hobeagoa da, ez daukazu zerbitzuaren estresa, sukaldari garen guztiok, esaten dugu, sukaldaritza oso polita da, baina gogorrena azkenean da, tarte hori non zerbitzua datozen horre 2 orduak, zerbitzaria gauzak eskatzen, dana askarratara beharra, eta horregoten den tensio hori, ez? Horrego toki batean tensio hori ez dago. Berez, gaur egun hurbildu zeikie arategitara, bai, aragixeatua erostera, bai, albondikak egin jaia, bai, aragibolak egin jaia, erostera, ez? Oinguak zelan doiez, nik hemen plantxatik pasatu ditut. Apurat markatzeko, barrutik apurtxe bat gordina dauz, zeik gero saltziekin joengo die, barruti bebai kosinatzen. Eta gero sartagin berdinean, hore, aragixan arrastuekin, hor joango gara, itxen barazki erregosixak. Orduan, nik normalien beti jartzen dut. Tipula, porrua eta azenarioa. Bakit, igual batzu jarriko txala piperra, tomatia, danadalakoa, nire etxean beti izan beti holan. Nik hau erabiltzen dut, aragi handako, behi aragi erabiltzen dudanean, eta untxia, txerrikia, oiasko erabiltzen dudanean, porrua ez diot sartzen normal, hori nire kontua. Zure kontua? Nik neria etxean, eta gero bai, saltzarekin zure amama moduan, honi nik ingo nioke, zuriarekin behin nalko nuke, baina, normalean beltzarekin ingo nuke, eta ingo bain izituzke holan oiaskoarenak, gero, gaur ez ditut, saltza horretik ez da jungo, baina bestela, arrainakin eroina duzu, ardo txuri bat erabiliko nuke. Baina, normalean hor askotan izaten da, eskura daukasuna. Bai. Enuke, oporto bat, zuko oporto batako zenioke? Ene oso oporto salea, Ez, nik erateko be, ez jatazo gustaten. Nik baukat, joan nintzen, oportola da, norbakitzue, Subixan urrengoko partin badauzela olako bodegak eta, baina, eskaten... Ez, horrek kontatu, zer daude, Subixa eta, subi bat, eta upategia bestaldean, ez? Hori da. Bai? Tan oso oikua da, ara joetia, eta upategietara hurbiltzia da, purtsu bat eratia, ezagutzia, eta, Jateko zerbait eskaintzen dute, o edariakin egoten da, ero zan? Ez, edarixakin. Osa, da, taberna bat izango zan, moduan. Gainera, ez da, poteoko ardau bat, da, postreko ardau bat moruen. Bai, ez, gozo puntu hori dauka. Gozua eta, alkolpia dauka. Orduan hori. Hori da, Espainiako horre egualdera jutea moduen, zango, xerezak, hori da. Manzanillak eta hori dira. Egia da, nik onartu beharra dauka, niko badauka dela, Errioxako ardoen, Nafarra ardoen, horako, gustatzen zaizkit, eta horretako joera bat, eta enaiz, normalean enaiz arrizgatzen asko, espaiate batzuk esan, hartu zazu hau, gaztelako ez dakit nungoa, karinenako beste hau, probatu zazu. Espaiate esaten euneko hori, besteekin badakit gutxi gora era, presio tarte batzu eta nolan gehiena gustatuko zaizkidala, Beraz, daukatzu, riojitiza, nafarritiza, txakolitiza... Nik Nafarroako ardoak asko erosten ditut, zeiruditzen zait, presio aldetik eta kalidade aldetik oso ondo daudela. Errixoko ardoak baino merkeagoa daude, eta hor azkenean, hor bia batera daude. Horre, Arabako Errioxa eta Nafarroa eta Errioxa hor dana batuta dago, orduan klima asko ezin da aldatu hor, orduan nik horrez daukat, hor ingurukoa baldin badira, ni moldatzen ez. Oso ondo pentsatzen gat. Guk honetarako bota bi hau ardo txuri bat, baina hori gero bukaeran botako zau bakarrik. Utzi behar duzu hau pixat erregosten? Hau erregosten utzikot. Erregosten dutenian botako tzat. Ardo zuia? Ez. Erregosten dutenian botako tzat irina eta pipera utziko osoa. Bai, gorpuz dut, bai. Gero aragibolak, gero salda eta irekin aldi bat emango tzau 30 minututekoa. Eta ardauen oso da orduan? Gero. Gero, Ostra. Hemen jarri ditut patata laukitxotan, frigitzen joateko, eta jarri ditut berakatz pare bat bebai. Berakatzak gero, bihar ditugu,
saltzia potoltzeko inbidogun nahasketa horretan. Bitartian, hemen dauzkau, baraskixak zuestitzen, eta gero ona jarriko zau. Lehenengo piperautza apurtxo bat. Piperautza gozoa, kasunetan. Nire etxien botatzen dana. Eta irina bebai. Tomate saltzarik ez diozu botatzen? Ez, tomate saltzaik inoiz. Ni tomate saltze saldea naiz. Bai. Irin pixkat, gorputza bateko. Irin pixkat, holaxe. Orduan, gero, saltzia potoltu, gero, karo, arrautza gota berri oso, ez? Bai. Eta almendrekin? Jugo arrautza eta hori almendrekin? Hori da. Vale. Ontsa ingo. Hori nola ditzizei, hori pikada bat izango zan, ez? Hori izango zan, ez dakitan... Katalunian da erabiltzen da asko. Bai, eta Kastilla aldian bebai erabiltzen da. Horrei, ez datzi deitzen pepitoria edo olako... Nik, badakit, Katalunian behintzat pikada ditzen diotela, eta oikoa da, ogi pixka bat txigortu, gero fritu lehor batzuk, eta baratxuria, arrautza egozia, erolako nasketa ezberdina daude. Hori, motrailuarekin birrindu, eta saltzak eta loditzeko erabiltzen, horrek korputza emateko. Bueno, hemen txeia, egin dau. Hau, ez dakit konta bitxuzun, baina horrakor kontuak eta gora eta bera ibili die da, bat falta da. Nik inoz... Bitxu, hemen bata bestia seinalatzen. Ez to salatuko ales inoz bez. Nik benetan maite dudala ales pilot, eta inoz ez tote esango bera izan dari. Gainera esatzat, aizu honek gordini dauz, barrutik ondiokan. Honek gero bakarrik marka bitzen die, hasieran, eta gero saltziakin joeten die egosten gutxinaka barrutik ondoko sinetuta egoteko. Zuk ez tozu importa jako la bera. Ikustu dut, sushi salida data, etxako importa. Ara, nire semioak esango, aita, ale zer da, dinosaurio aragi jalea? Bai, ez, oro jalea da. Danetik jaten da. Ez dut diplodokul bat emoa, ez dut imaginatzen belarra jaten osto gainen, hori gutxiago. Eta hauntxe, ingotzau, saldiakin, eta hau jango da, gutxinaka egozten, 30 minutu. Zu ertainean. Bai, eta bitartian egin gau, hori lehen esan dut zuten, asmakizuna horretarako. Berakatza, frigitxuta, motraiura. Hemen ale bat, eta hemen bestia. Eta hemen, egin gotzau, almendra batzuk. Gero, arrautzan gorringua. Eta likidotzat hartuko ardo zurixa. Bale. Eta holan, ardo zuria putxo batekin ingo holan saltza bat. Gero, balixo dauela, hori, loditzeko. Pongo gara, gutxinaka. Itzen. Da honek eman gotza saporia, azkenian berakatzen saporia, ardo zurixana. Eta gero, loditasuna almendrekin. Hau zitzen okurrituko nire, nik hola nuke ingo. Eta badaude olako errezetan batzuetan baita ere, ikutu olako bizi puntu bat emateko, olako azido bat, limoi puntu bat ero botatzen diotena, eta horrek ere beste ikutu bat ematen diola. Nik ez ze haragi errezetatan egiten zen olako zerbait, blanketa ero olako maten eustot egiten zutela, eta ematen dio, hori, gaina txuritu egiten du, pixka botatzen diozunean, eta bizi puntu bat ematen dio. Bizia ondo datorrela. Bitxartian igual, honei sua eman gotzau, patatak ina daukagu, eta gero azkenengo 5 minututan hau getzia daukagu. Beraz? Hau indagoenean, gatoz. Hori da, titau. Ze pentsata oso badala, pilpil badala edo? Bueno, hemen daukagu hau, nahasketia. Orduan hemen doia, berakatz frigitua, ez? Hemen ikuste dozue. Dakat esturia holan apurtxo bat loditxua. Gainera hau, sekretua da... Kamaran oso politia ikusten dara. Sekretua da gutxinaka botatzia. Eta gero, bere hortan gero ja, nahasten juetie. Zuk esan noiz arte, Zu holan egon zaitxe. Lasai, zelan doia zuen. Bana bota bizuz batatak! Ikuste zaitxute eroso? Hori, oitxuta, betxo, eskumuturra indaukatu, ikustazu? Bai. Eskumuturran joku hau, txak. Hau da, teknologia, Australitzako teknologia lehenengo maiakoa. Beitu, bueno, botako zat, ikuste zaitxu ja, apurria larrituta, beraz, botako itxu ja, patata danak. Kontrolauta. Eta, bueno, nik patata bakarri bota dotza, baina zuek gero bota nahi dozuen beste. Hemen, erdikua hor geratzen dabil, Oso ondo. Ondo ikusten zaitxut. Baina, hau, ogiakin, Ogiakin ez dakit, ogiakin bakarrik holan,
Txak, ogitartekoan, Patri, benetan, ogitartekoa, haragi bolena ogitartekoa probatu behar duzue. Zu, ogitartekoa moztu. Nire lagunak, Madrilekoak esan dutzuten moruan. Daukogu aukeratzeko. Pintxo moruan, ogitarteko moruan, edo pastakin. Zuk zena isa duzu. Ez eskatu pasta eta ogixez ez dauko. Pintxua. A ber, Patri, jentie jaten du, kalama, txipiroiak, pasatu da, ogi birrindutik ogitartekoan. Hori jaten badu jendeak, nik hori nuk, hori ez da oso tipikoa Madrien. Mesedez, eskatu zazu, alde batetik hori ogi pusketa bat, eta gero jantza zuen, hori ogitartean jatea. Ez tozu ogitarteko ikan, nolako ogitarteko ikan zuk? Ez nau deitzen niri hori. Ogiak, no? Ba, oso nadau. Eta, kalamara biharrian, haragi bolak zantzen baitzu zuen, asko zoet. Ez, baina, txipiroiak horre, ez dio zentzuk egin ikusten, nik jango nituzke, ba, ez dakit, hombre, ogi gozetuta iristen basara, bai, baina, bestela, ez dakit. Bitxu. Zelako, saltza lodixa, tamen dauz barazkixak, haragi pusketak, da dau, hemenik danetatik jaik, ze jango ditzugu. Lau, gero argazkirako jarriko ditut batzuk dotore, baina... Eta hone izan eskero, holan fin moduan egin, haragi bolak atera, birrindu saltza, eta gero haragi bola berriro barrura, eta horrela saltza fin batekin, baina, bon. Hau izan dugu, errezta tradizionala. Beti kosina udana gure kosinetan da, gure sukaldetan. Berez, honek gure haragibola tradizionalak. Eta gogoratu, orain, datuzela, lebatz haragibolak saltza berdean. Gure txien bat usan dien haragibolak, ez? Labanakin ez. Ni bakarri sarriskekin. Osorik? Ez, osorik ez. Baina horan ikusi duzue, ez dala... Horan, haragisa ez dala... Bai, trinko geratzen, ez? Gure txian txikitan zien pelotitak. Hone. Goxuak, Gero ikasi nuen Ostelitzako eskolan haragibolak o albondik hasiela. Baina... Ez da nik enjotelako, baina... Oso goxua dauk. Eta nik hori, bautaizun hori nasketa hori azkenien, ez da hola esaten, nabaritzen da pixka baina... Baina pixka bakarrik. Ardagoen eta pixka bat. Dauntxe zuzatoz 2.0, zein biozu moldaketa bezala bolekin. Zandot, bola lebatzakin eta saltza berdean, Patricia. Ez que ya, hemen nauen konzentratu eta ez dut zurik begin. Ez gustatzuk. Emoziona eta bere platerakin. Hainbeste berbaitzen dozu, ja. Bueno, eta gure lehiaketarekin jarraitzen dugu, eta 10.000 eurogatik, Patrizia Biteli, zer prestatuko du orain Zigorriturrietak? Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Legatz bolak. Epa! Ona! 10.000 euro! Alberto, bale, pasatu jozu. Ez. 10.000, benetan? Bai, esaten nire semiak eta bako zeitzen, Paratu. Bueno, bai, lehatz bola batzuk ingoitu saltza berdian txirlekin. Azkenean, gu bakizu hemen 2.0 egun hauetan egiten duguna errezeta tradizional bat, eta gero horren moldaketa bat errezeta beste modu batera prestatu, osagaiak aldatu, eta ingo ditu, haragi bola beharren, arrai bolak. Nola ingo ditu? Lehatza hartu eta robot batean xeatu ingo dugu, txiki moztuko du. Eta ero nahaziko dugu, perresi xeatu berekin, baratxuri xeatua, arrautza eta ogi birrindua. Hore bat ingo dugu, irinetik pasatu eta frejitu ingo ditu bola horiek. Saltza berde bat ingo dugu, fumet batekin, horretako erabiliko dugu, baratxuria, perresila, irin pixka bat eta arraizalda, eta gero hor txirlak ireki, haragi bolak 2 minutuk irakiten, eta listo. Beste modu bat, jateko arraia, eta benetan, izango zen gure, lebatza saltza berdian, baina beste modu batean azkenean, ez? Eta haragi bola bilakatuta. Bez hau, 2.0 bada, haragi bolekin, konparatuta, baina legatz saltza berdian legatza egiten bau bai, hau 2.0 da, ez? Hori izango zen, behitu, ingo bazen urrengo baterako, ja, lehatza saltza berdian ziren dira suprestatu. Behitu. Edo gero beste gauzan bat inbikuzu. Bueno. Hamburguesatxuak. Alda, baitu. Segia da haragi bolana eta hemen daukagu itxura holan bola moduan itxeko, baina hor Europako iparraldeko herrialdetan da, iten dute gehiago holan... Opintxo batzuk, ez opintxoa moduan, bai. Bolakein da, gero zapaldu bai, xerra horre izen bat, erderaz, xerra errusiarra izango zen itzule, filete ruso esaten dana, izango zen,
hamburguesa bat, haragi bola bat, zapaldu eta pixat eta saltzan zerbitzatzen dena normalean. Nik badaukat olan erresta zerrenda bat itxeko hemen txorienen, eta eman doztazu ideia bat. Ze nire txian horrek filete errusiarrak edo, modu bitxi baten jaten dira. Bai? Bai. Ba, ez kontatu. Sorpresa, gero kontatu bai. Erakutziko diguz. Biadanean. Bueno, hemen, juna izenean, lehatza eskatu dut. Solomotan aterata, burua eta ezurra gordetzeko, hor dauzkat, persil pixka bat, eta horre atipula pusketa materoa neukanakin, boixi, 20 minutu irakiten izan dut, eta horrin duguna da horrelako arrai salda azkar bat. Eta oin, birrinduko ditu robotean, ze hau egia zen, labanekin inalko guen, hau garrantzitsua da. Bai, hau, gailu hauek gaina aguantatze duten danete, ja. Kolpiak emotibe bai, ez telebistan amore, telebistan moduan. Telebistakin funtzionatzen du. Txorien emitetzen danean, ez jo telebista, ja? Gauza bat. Gaur egungo gazteak, behitu gu jaio ginen, bai? Bi irukatekin, txurita beltzean, aldatzeko telebisteko. Ni ez, mutil? Bueno, hemen gauden ia den honik usteo. Bai. Irukatekin, beltza eta zuria. Bai. Katez aldatzeko, jekin behar zan, da botoi bat eman berzitzaio. Ezer gehiago. Gaur egun dauzkate, 300 kate. Dauzkate, aplikazio pila bat telefonoan dan apantek, aspertu iten dira. Da, askotan esaten dugu, ez dago ezebez telebistan. Hori da, ez dago ezer. Baina denbora pila bat galtzen duzu behiratzen zer dauen telebistan. Bai. Zelen, bestetara, zenuen, hau, ero. Horretarako bakitzu zen errexena. ETV nahieran, txoriene. Bai, ez da? Eta beti berdina? Bai, noski bai, ez? Hora, hau, 8 urtetan egon dien programa pila bat, da hor dakotza, aukeratzeko, nahi duzuen, beste. Pila bat, Eta bi pila, nik uste dut horre geratu ziela, Bueno, bakitzu, lehen esan dugu, ez? Zukaldatzen duzun estiluan arabera, zure izaeria ezagutzeko aukeria dago. Eta hori berdina pasatzen da kontsumitzerakoan. Bai, zure humorearen arabera baita... Bai, jakin zeike, nolakoa esaren edo ze joera dauzkotzun, hori erosketatan sabizenien. Ez, bakitzu, emozioak garrantzi asko daukala, hortan. Bueno, ni badakidana da, olako saltzeko ibiltzen dien enpresetan, olako gauzetaz eta kanpaina badauzkatela eta baliatzen direla horretaz. Bai, olako marketinga da dana. Bai, ez. Orduan ez, triste zaudela ero ez da izan, badaude produktu batzuk uste gula hori erosiz gero, zoriontzu izango zaela. Hori ez, eskok esaten daue, hau eske bihar dot, behitu, nek naukana lagun bat Andreak, eta berak esan desa, eske belarritxako honek bihar ditxut. Bihar ez, nahi ditxuzu, bihar beste gauza bada, biharra. Duzu egunero jatea. Hori da. Baina... Eta ez, gauza, ez da ezeber bihar, da ez dau produkturik gero zoriontsu ingotzunik. Hori ez da existitzen, baina badauz produktu batzuk, adibidez, triste zauzenian, edo dau joera gehixau, erosteko gauza, holan lizunak, txokolatia, txarrikerixak, eta holako gauzak erosteko joerak haundixagoa da. Triste daukotzunan, egun batzuk, altzatzen zarela holan apur bat triste, eta bastakit, holako gauzak erosteko. Humori altzatzeko. Bueno, horrek azukurria duka, eta azkenean hori bakizu, zan... Izoskixa, litxarrixa, bakitzu. Hori nahi eta nahi ez beti. Alderantziz, pozik basauz, hor kalian ibiltzen dien gobernu kanpoko erakundiek eta dirua diru laguntza eskatzen da hori, bai. Joera gehiago ikozu posik basabiz, eskatzen botzue, 5 euro adibidez, holan, askarra eman gotzazu posik basabitz, triste basabitz baino. Ja. Bai. Hor, nik, entzun daukan bai, inbidikin bezin dela erosi, ze ikusten duzu, horreko lako ez dakitze telefono hori erosi du, eta nik ere erosiko dut, eta azkenean ari zara bera bezalako bilakatzen. Hori tontakeri bada, ez? Hori jente egiten da. Hori badau truko bat, dirua aurrezteko da, azkenean ez dakite zoriontsu hau izeteko edo, da zure bizilagunak baino kotxe txarragoa izan. Ez da bier, batzuk erosten daue bakarrik aldamenekuan baino hobi hau aukitzeko edo horako gauzak, bakizu. Bale, Audi basaltzen dut. Eske bizilagunak Audi dut, eta orduan estigali osetako. Ez. Norbait nahi badu, idatzi txorienabilduaite.eus eta prezio, eren batean saltzen dut. Oparitu egiten du. Oparitu niri? Zertako? Mutila inik oparitzeko. Bale. Ez dakizurentzako, Patrizia Bitelik oraindik ez daukak idatzeko karreta. Oraindik ez da inoiz. Ez duzukin behar? Ez du dauki behar. Serio? Txoferra daukata. Daukat BlaBlaCarrekoa, daukat Bizkaibusekoa, Pesakoa, daukat Mutila lagunak, ez da bihar.
Bueno, gu haragi bolak egiten ari gara. Lehen Patrik, bota dio esnea eta esne mamita ogia hor bustita. Beste aukera bat da, eta jende asko egiten duena da, ogi birrindua ere botatzea. Orduan, ogi birrindua botako dio hemen. Horrek eskenen gorputza emoteko da testuri emoteko da, ezta? Gatza botako dio, arrautza bota dio, perresilla bota dio, berakatza tal pare bat bota dizkiot, eta utzi duena da, beste berakatza tal pare bat hemen, gogoratu gero saltza berdian ingo dugula. Orduan, piper beltza botako dio hemen pixkat, eta hau, biteli handerinoak induen moduan, hoberena, eskuekin egitea. Irina jarriko dut hemen sartakin badauka dagoeneko prest, eta jungoa gure arrain bolak egiten, eta hemendik irinetik pasatu eta frigitzen. Bueno, bitxartian galdetuko zuk, zehose erosten dozunean, holan, impulsibu esare, erosten dozu, berritan pentsatu dozu erosi baino lehen, edo nolaku esare erosten dozunean? Niko praktikoa naiz. Bai, orduan, behiratzen dut, egia da batzutan, batzutan zaudenean nola pixkat, ez dakit, desmotibatuta ero, ez dakit, izatuz, hau erosiko, kapritxoa. Txokolatezko palmera bat edo. Baina, bueno, ez. Eta gero egia esan niko, aurkitzen dut, ez dakit, zapatilla, zukorrik aitekoak oso presio honean. Baina oso ondo esaten dut, ze euneko 60, ez? Eta gero pentsatzen dut, zapatilla pila duz. Eta ez dozu bihar. Behar do? Ez. Eta lehenengotaz, agian badukat joera hori hartuta, ostra, igual eros, pasatu dendatik, eta, erosiko ditut. Eta ero esaten dut, iturreta, ez dituzue. Eta hor, pixkat, zuk esaten dut, pixkat, burua hotza eukin behar da, segia da eskaintza honak eta goten direla, ez? Eta, merkealdi garaian da hori, baina, nik uste dut hor, buruakin jokatzea garrantzitsua da. Nik astetan gustatzen gaten pila bat, merkaldi garaixa da, erostia da, eta esaten batzan nira bai, ama bitxu hau dau, supermerke da, igual, 60 eurotik, jetxi da, 30 eurotara. Da nire amak esaten dut, bakitzu zelan merki haua? Ez erostia. Ez erostia. Eta hori existatzen zen, ze gainera, zuk esatu duzun, ez? Eskotan ziren zapatillak edo zan, horako, igual, kamiseta bat, eta ja, armaixuan, beste, 10 aukitza. Orduan, merkiena da, ez erostia. Bueno, zentzudun erostia, ez? Azkenean, bia badozu, ondo, baina esposu bier, ikusi lehengo, zer daukatzun da, gero ja. Biteli, bakizitu dirua nola egiten da, ez? Dirua ez da egiten, aurreztuz. Diru asko, irabazten, baizik eta aurrezten. Zuke espaduzu gastatzen, ze normalean, asko irabazten baduzu, asko gastatzen duzu. Hori be parean juten da normalean. Normalean, nire desan, ez? Jenteak oso ondo irabazten duena, nahi eta nahi ez, kotxea, 10.000 eurokoa barik, gian 20.000koa erosten duzu, eta etxea be pixkat handixagoa, eta oporretan jun beharrean izabara, agian juten zara Honolulura. Ez da gitu. Idatzi guzue, txorina bildua, eitb.eus, zenba diru daukazu da, zenba diru nahi dozko zue eman, zigorrei da bixoi. Nik ez du saio hau ni egitear. oso ondo bizinez, eskerrik asko, diru asko buruko minez. Broma da. Bueno, guri, utzi guzue hauek frigitzen, hola, ikusten duzu, frigituko ditu irinetik pasatu, hor, gero, oliotan frigitu, kanporatarako ditugu, eta gero etorriko gara, boixe, saltza berde bat egiten, txirlekin jarri, haragi bola hauek. Kasu hontan, arrai bola hauek. Hor sartu, eta bukatzen birekin aldi askar batekin. Segoxo. Gure arrain bolak frigituta. Eta orain, induana da, sartai erabili duana olioa frigitzeko, hemen pixkat bota dute olio pixka bat. Bai. 3 koilaraka da ero gutxi gora da. Baratxuria bertan, eta saltza berde bat ingo du. Saltza berde ingo du, modua errezean, Jarriko du berakatza hemen. Berakatza dantzan hasten denean, hau da. Ia dantzan dabil, segitxuan. Dantzan hasten denean, hartu irina, koilaraka bat gutxi gora bera, egingo dugu, belute bat esaten dana, azkenean. Hartu, naziko dugu hemen pixka. Nire zugurrezko koiara bat urbitzia? Errojio, ez da ber. Eta orain, arrain salda. Oso ondo. Eta askar, eta honek, Josun honek bolak azkenien umientzako bai ondo, ez? Umi arrainan arantzak eta bagitzue batzu izkakola gustaten, eta hone dauka arraina da azkenean. Nik uste dut espaduz esaten serena diren bola hauek. Zer dago dena hor, bolak? Bolak bai ez da. Serenak, bolak. Bolak bolenak. Bolak bolenak, hori da. Askotan umiek eta igual arraina ez da jaten, baina jaten da horrek erositxako... Hori ez da arraina. Bakit horrek arrain makintxuak. Orduan, horrek die berzio txarra, eta
eta gu daukau bersio ba, etxekua da ona da gozua, legatz bola honek. Orduan, honekin bai, bolak, lehen esan duguna, hamburguesak makitsuak igual be inzaikolako luzengak edo, holan? Bai. Bez, gurosun formia emon eta behitxu. Umiek arrainan jateko, idia politxa. Hori da, eta hemen, lebatza saltza berdea nahi bazen dute, bakit modu ona, erosetan lehatza, hor jarri bar da lehatza, baratxuria, gero lehatza jarri hor, gero ura bota, eta lehatza botaten duen gelatinarekin da hor, pixkat loitzen juten dana. Hau izan zen, saltza berdatikeko modu askarra, irinarekin eta hori, eta hor, gero lodiera zue jolasten duzue pixkat, botatzen badio zue, koiarakada bat eta erdi, lodia hau geratuko zaizue, orduan gero urarekin jolasten. Eta nahi izan ezkero, ardo txuri pixka bat, eta gero botako zenioketen, hau salda. Hemen ikusten du pixka lodia dagoela, gatza ez diot botako oraindik, ze txirla bota behar ditut orain, eta kontutan izan, txirlak erabiltzen ditugunean beti, gatza botatzen dute. Orduan, nahi izan ezkero hemen gatz pixka botalko genuke, baina gehiegi ez, zer ez dela gero txirlak botako duten urarekin eta gatzarekin gazi geratzeko arriskoa dago. Da txirlak olan zuzenien. Bai, bertan, ointxe irekiko die, hemen, beroaren poderioz oin irekitzen jungo die, eta eserrez, honek txirlak hemen irekitzen 2 minutu tardatuko dute. Arrain bolak, ni aragi bolak jarraitzen dute. Gure arrain bolak, oitxuri. Bai, ia barrutik egin da daude. Orduan, honek hemen egongo dan beste 4-5 minutuetan bukatuko die, eitea, eta gero zerbitzatu eta behira, zeitxu daukat. Hau ere Patrizia Viteli, ogitartean. Ezin hobie. Ez da gini, baina txarrazta. Ogi bila jongo ga? Esan dute lantaldekoek, hau ogitartean ez ez. Txirlak bintzat, txirlekin kurruskari geratuko zara. Kurruskari hori bai? Bai. Bueno, oskoletatik kendu hori ogitartien jarri da, fin. Itxura da. Bai, holan esan. Gaina, ikusita, jakimari txirlak ez bazituen izango, Patri, oiaskuanak ero bai, izan lik, Da horrek, egin dozu holan tamainia bokadutxukua, ez? Bokadutxukua. Biru bokadutxukua. Nik laban ez da biru, igual, Biru bokadutxukua. Hemen dauzkazue gure lebatz bolak txirlekin, saltza berdea. A ver, italde. Ondarruko legatzakin, ondarraut? Ondarraut, yeah. Hau, benetan berua dagoela, Patri? Baki saioa bukatzen ari dala, junin bargala, baina mutur ez ere, Nabil erten dau? Ikusgarri xan, oso ona benetan. Roi suitxuin. Lehatza saltza berdian, Patri? Bai. Bueno, eskerrik asko horri zaterren. Eta biarrarte.